Gaurkoan, getxo izango dugu hizpide platoan. Azken garaietan, pil-pilean izan da, 3 jauregiaren eraisketaren afera. Hasierako proiektuak ez zuen halakorik kontenplatzen, ez guztizkoan behintzat, eta honek kritikak jasan zituen. Prozesu judiziala martxan izanik, pasaden urtarriaren 14an, udaleko hainbat bulego miatu zituzten, eta 2 egun beranduago ezagutarazi zuten EAJ-ko 3 zinegotzi inputatu zituztela, eta 3 udalteknikari ere. Eta zurrunbilo politiko honi buruz hitz egiteko, gonbidatu dugu gaurkoan platora, Mikel Bildosola, EH Bildu Getxoko bozeramailea. Arratsaldeon. Kaixo. Mila esker, gonbidapena onartu izanagatik. Lehenik eta behin, eraisketaren garaietara egingo dugu buelta, 2024ko abuztu horretara. Nola izan zenuten eraisketa horren berri? Bueno, Getxoko udalerrian aspalditik ezagututa edo ezagutzen genuen udal gobernuek zeukan jarrera babestutako edo babes maila hori zeukaten eraikinekin egiten zutena. Izan ere, ohitura bezala zeukaten kasu batzuetan eraikin horiei babesa kendu eta eraitsi luxuzko etxebizitzak egiteko, eta beste batzutan oraindik ere aztertzen gaudela, zuzenean eraitsi era susmagarrietan, eta orduan kontrolatuta genituen 2 obra. Obra bat zan hau, eta beste obra bat zan herriko beste toki batean zeona, eta horren gainean eginda genituen galderak, eta horren gainean geunden nolabaiteko kontrola egiten, jakiteko nola eramaten zituzten obrak, eta gauzak ondo egiten ari ziren ikusteko. Eta abuztu batean, zehazki, pasatu nintzen egun batean bizikletakin hortik, eta eraikuntza bat zegoen, kaskarrean, eta hurrengo egunean ez zegoen eraikuntzarik, eta orduan aktibatu genuen espedientea eskatu, berriro espedientea eskatu, eta horren inguruan galderak erregistratu eta gure lana egin. Hori, hasierako proiektuak ez zuen guztizko eraisketa hori aurre ikusten, argudiatu zutena izan zen, hodi baten leherketak jasandako ondorioien ondorioz egin beharra izan zutela eraisketa. Hori frogatuta dago? Bueno, hori da epaileak edo kasu honetan, epaileak ikusi beharko duena. Ni, EH Bildu Getxo pertsonatuta dago bai kausa judizialean eta bai kausa administratiboan. Kausa administratiboa, espediente administratiboa edonork begiratu dezake, edonork jo dezake horra eta edonork hartu dezake informazioa. Eta espediente administratiboa irakurrita, susmoa ezberdina da. Ez da erori zaiela, hori ikusten da nola urtea hasi ziren obrak lehenago, otsailean hasi ziren obrak oraindik ere erderaz izaten da akta erreplanteo izan gabe, oraindik ere paper guztiak edo baimen guztiak izan gabe, eta hori ikusten da gauzak ez zirela ondo egin, eta guk ikusten dugun bezala hori irakurrita badirudi nahita bota zutela, baina hori gure iritzia da, eta hori igual epaile batek argitu beharko du. Aipatu duzu luxuzko etxebizitzen eraikuntza Getxon, kasu honetan ere proiektua jauregi horren inguruetan luxuzko etxebizitzak eraikitzearena zen, baina jauregia izatez kultur ondasunaren euskal legeak babestuta dago. Halako babesa duten eraikinetatik gertu badago luxuzko etxebizitzak edo halako eraikinak egiteko aukerarik? Ez dago legeak ez du horretarako babesten? Bueno, kontua hori da, kasu konkretu honetan, horko eremuan aurre ikusten zen egitea beste eraikuntza bat, eta gero eraikuntza mantendu, teorian egin zezaketena zen zeukaten eraikuntza mantendu, barrutik dena aldatu, dena atera, eta hor barruan eraikuntza mantenduz egin ditzazkete luxuzko etxebizitza, baina gertatu dana da, bota dutela, eta orduan ez dagoela eraikuntzari, baina posiblea da egin izan dute, Getxo batean egin izan dute, kasua badaude, non errespetatu izan duten legea, eta eraikuntza bota gabe egin dituzte etxebizitzak. Badago kasunetan ere esanguratsua den kontua dela
proiektu horrela eramaten duen kooperatibaren kide direla, behintzat momentu horretan ere bazirela, Getxoko EAJ-tako bi zinegotzi, Irantzu eta Ignazio Uriarte. Ez dago legediarik, halako gauzarik ekiditeko martxan, hau da, zu herri edo udalerri bateko zinegotzi edo kargu publiko izan eta aldi berean halako enpresa edo erakunderen baten parte izateko? Berez ez dago. Egoera honetan argitu behar dena, ez da beraiek beraien bizitza pribatuan, gauzak gubio bezala egiten baldin badituzte, ez dago inolako arazorik. Baina hemen argitu behar dena da ea aurretik informazioa izan duten. Hau da, berez informazioa aurretik jaso badute eta besteekiko nolabaiteko lehentasuna izan duten, logikoki hor badago arazoa, baina printzipioz ez dago zure bizitza pribatuan gauzak legedi barruan egiten baldin badituzu eta legeak ez du arautzen zure herrian egiten den kooperatiba batean sartzea, hori ez dago inon araututa. Eraisketaren harira aipatu duzu, azalpenak eskatu zenituztela EH Bildutik udal gobernuari, nolako izan zen udal gobernuaren jarrera momentu horretan? Salatu izan dugun bezala, prozesu guzti honetan udal gobernuaren jarrera izan da oztopatzea, trabak jartzea, eta guk eskatzen genuen gardentasunari uko egitea. Guk galderak erregistratu genituen, eskatu genuen galdera horien erantzuna jaso, ez genuen erantzunik jaso, ezoiko batzorde bat lortu genuen egitea, ezoiko batzorde horretan galdera zuzenak egiten genizkien hor ustez inplikatua zeudenei, ez genuen erantzunik jaso, horrengo pausua izan zen, ezoiko pleno bat deitzea, gauzak argitzea edera, eta ikusita gobernuak beti izaten zuela, udal gobernuak beti izaten zuela, gauzak argitu nahi zituela, hori zala bere borondatea, hor proposatu genuen, udal gobernuari proposatzen genion, udala bera egotea pertsonatuta kauzan, gauzak argitza aldera, eta ere bai eskatzen genion, horrengo pausu baten eskatu genion, arazorik ez bazegoen, udala joatea fiskaltzara, azkenean ulertzen genuen, zuk zure etxe barnean ez badituzu arazorik eta zuk ez duzu lanik egin behar, besterik gabe nolabait esan da sinadura bat egin behar duzu, beste batek argitu dezala, hemen zer gertatu den, eta pausu guzti horietan, trabak eta erantzunik ez, eta oingo egoeran gaude, eta ikusita egoera hori erabaki genuen eta abisatu genuen, guk esan genuen udalek ez badu egiten, guk joko dugu fiskaltzara, uste dugulako hemen zehozer ez dagoela ondo egina, eta hori da gertatu dena. Behin fiskaltzara jostean, prozesu judiziala martxan jarri da, nolakoa izan da prozesu guzti hori udalaren miaketetara arte? Egia esan, fiskaltzara jo genuen informazio batekin, horre gero uste dut fiskalak ikusi zuela delitua bazegoela eta bera bideratu zuen epaitegi batera, ez ertzaintzara, eta epaitegia hasi izan bere ikerketak egiten, eta gu hor ez dugu informaziorik jasotzen, azkenean ikerketa bat da, eta azkenean, zuzaude, nik seguro nik abokatuek esango diate ez dela horrela, baina nik jendeak ulertzeko zuzaude espektadore bezala hor. Eta momentu batzutan, heltzen zaizu informazio bat, instrukzioa jasotzen duzu, baina hor ez daukazu ez ere eginik. Miaketa heldu aurretik, aste azken batean izan zen miaketa esango nizuke, astelehen horretan jaso genuen instrukzioa sekretupekoa izango zela, orduan hor ez genuen informazio gehiagorik jaso, sekretupeko egoera hori altxatu arte. Baina, prozesu guzti horietan guk gure lan egin genuen eremu administratiboan, azkenan gu politikaria gara, eta gu ekinbide politikoa hortik jo behar du. Eremu judiziala badauka bere bidea, eta hor epaiak edo ikertzaileak eramatu dute, eta hori beraien kontua da.
aipatu duzu, udaleko miaketa asteazken batean gertatu zen urtarrilaren 14an, ertzaintzak Getxoko hirigintza bulegoa eta beste hainbat bulego miatu zueneko hori. Espero zenuten halakorik zuek? Nik naiz eta dena irakurrita izan, zintzoki, ez, nik horrela esate dizut. Uste dute esango nuke edo konfirmatu daiteke Euskal Herri osoan ez dela horrelakori gertatu, hau da, ertzaintza sartzea miaketak egitera udal batean, kontuan hartuta ertzaintza dela gobernuaren polizia, eta zure polizia bera sartzea zure etxean miaketak egitera, zeharo ez genuen espero inondik inora. Miaketa horren ostean, ostiral horretan, urtarriaren 16an, ezagutarazi zuten, udaleko 3 zinegotzi inputatzen zituela epaileak, aurretik aipaturiko Irantzu eta Ignazio Uriarte eta Inigo Urkiza ere, ondaren aurka egiteagatik. Kargua utzi dute edo kargua uztea behartu ziete, baina beraiek oraindik errugabeak direla esaten dute, ez dakit hor nahikoa froga ikusten diren kontrakoa adierazteko. Nik gonbidatzen dute edonor, azken finean hirigintzako legeak ahalbidetzen du lehen esan bezala espediente administratiboak ikustera, edonork irakurri dezake, eta nik gonbidatzen dute Getxoko edozein pertsona, joan dadila udaletxera, eskatu dezala espedientea, eta patxadaz irakurri dezala, eta gero bakoitzak atera dezala bere ondorioa. Nire puntutik edo nire posiziotik inor epaitzea uste dut gehiagizkoa dela, azken finean hor badago ikerketa bat, eta ez dagokit niri esatea errugabeak edo errudunak diren, baina bakoitzak atera ditzala ondorioak gertatu denarekin, eta nahi baldu irakurri dezala espediente administratiboa. Zer nolako aldartea dago herrian azken asteotan hori, miaketak eta gainerako ondorengo gauza guztiak gertatu ostean, zer nolako aldartea sumatzen duzue? Herrian kontu bat gertatzen da. Aspalditik herria oso haserre dago EAJak daraman kudeatzeko ereduarekin, izan ere ez da kapasa izaten ari gauzak aurrera ateratzeko, igual badator garbiketako kontratua adibidez izaten dela udal batek daukan kontraturik handiena, eta ez dituzte langileen baldintza bermatzen, ez dira kapasak kontratua aurrera ondo ateratzeko, gero herrian hainbat eta hainbat gauza ez daude ondo, adibidez, kasu herrian herriko egoera da, arranpek krison arazoak ematen dituzte, eta da aspaldiko kontua, gero igogailuen arazoa, baina batez ere da, kudeatzeko eredua ez dela gardena, ez dituzte gauzak ondo iragartzen, eta ez dute, hemen arazoa dagoena, ez dutela herriak behar duenari erantzuten, ez diete herritarrei entzuten, ez diete arreta jartzen, eta bere plana aurrera egiten saiatzen dira, ez da ateratzen beraien plana, eta herriak daukan sentsazioa herrian hitz egiten dena, ez da nire ikuspuntua, badela ere, konpartitzen dudala, baina herrian jendeak ikusten du ez daukatela gaitasunik, eta dena dela partxeoak, eta ez dira gauzak ondo ateratzen aurrera. Orain gertatu dena, eman dio beste egoera edo beste puntu bat eman dio egoerari, eta jendea oso haserre dago kudeaketarekin, eta gainera ikusita hau gertatu dela, are eta haserre dago. Udalaren miaketa egunean Amaia Agirre Aiotako alkateak irregulartasunen berri ez zuela eta udalak legearen arabera jokatu duela plazaratu zuen. Dakit hitz horiei esateko zerbait bate duzun? Hortan sartu behar naiz, izan ere urte eta erdi daramagu kontu honekin, urte eta erdi daramagu salatzen egoera, urte eta erdi baino gehiago daramagu EAJak gure ondarearekin egiten duena salatzen, hau da, ondarea ereizten doala urtea pasata eta bestiko kontu berdina dela. Salatu genuen hemen apo bat onartu zen duela gutxi, onarpen prozesuan dago orain, baina herrian bertan onartu zen, eta apo horrek zuen nahi beste ondarea babesten, aurreko apoak ere ez, orduan,
egoera horren aurrean esatea irregulartasunik ez dagoela, non adibidez espediente administratiboan guk egindakoari idazkari nagusiak arrazoia eman zigun eta atzera bota da prozesu guztia zehapen espediente handitzeko aukera emanez, irregulartasunik egon ez dela esatea, hori ikusita, niri iruditzen zait, eta egia esan behar dago, lotsagarria eta kezkagarria horrelako pertsona batek herriko kudeaketa eramatea. Azken finean, denok ikusi dugu, eta gainera, ertzaintza sartu da, zure etxean miatzera irregulartasuna ez dela egon esatea, iruditzen zait, ezakit kafkianoa edo. Momentu honetan, gauzak dauden bezala, esan bezala, EAJko 3 zinegotzi inputatuta, 3 udal teknikari ere, jakinda justiziak erabaki beharko duela, badago nahikoa zantzurik ustelkeria edo ustezko ustelkeria kasu baten aurrean gaudela pentsatzeko? Bueno, egon badago, hori uka ezina da, gero betiko kontua, badakigu gero epaileak hartu ditzakela beste erabakiak, baina hor zeozer geratuko da. Argi dago zeozer badagoela, argi dago zeozer ez dela ondo egin, eta ikusiko dugu zein izango den horren ondorioa eta zeintzuk izango diren horren kalte ordainak, baina hor badago zeozer. Eta kezkagarria da ere, baldin baitugu 3 teknikari hor sartuta eta 3 zinegotzi ere bai, kontutan hartuta 9 zinegotzitik 3 egon direla arazo horretan, eta kontutan hartuta hirigintza sailak dituen arazoak hor dauden 3 teknikari egotea egoera horretan, beraz, kezkatzen gaitu udalaren funtzionamendua gaur egun edo gaur gaurkoz ez delako normala. Beraz, egoera berez oso kezkagarria da guretzat. Pasaden astean, 3 zinegotzi hauen kargu uztearen ostean, zuek EH Bildutik Amaia Agirre alkatearen dimisioa eskatu zenuten eta batzorde edo udal gestora batek udala kudeatu zezala. Zergatik, zer dela eta eskaera hori imaginatzet oraintxe esan duzun horren harira izango dela. Bueno, guri egoerak asko kezkatzen gintuen. Eta gestoraren kontua eskatu genuen plenoan bertan. Plenoan bertan, Alderdi Popularrak eta Elkarrekin Podemosek sartu zuten, Alderdi Popularrak sartu zuen mozioa, nola da, eskatzen diren epeetan, eta Elkarrekin Podemosek urgentziazko mozioa sartu zuen, eta biek eskatzen zuten alkatearen dimisioa. Guk egoera horretan esaten genuen alkatearen dimisioak ez dituela gauzak hobetzen. Izan ere, lehen esan bezala, hemen erroan dagoen arazoa da EAJak daukan gobernatzeko eredua, EAJak egiten duena gure udalerrian. Beraz, alkatearen dimisio batek, imaginatu alkateak onartzen duela dimisioa, alkateak alde batera egingo zuen eta bere postuan EAJko beste inor jarriko zuten. Horrek ez du egoera hobetzen, ez da egoera konpontzen. Beraz, guk planteatzen genuen udal gestora bat, zala gobernu batzarrean alderdi guztiak sartzea bertan, zuk hartzen duzu erantzunkizuna, baina kontrol bat egiten duzu, eta hemendik legegintzaldia bukatu arte, behintzat nolabaiteko fiskalizazio bat izango litzateke, eta egoera horretan alkatea ezin zen horren buru izan, hor eskatzen genuen alkatearen dimisioa, horregatik egin genuen Elkarrekin Podemosen mozioaren alde, gure emozioarekin bat egiten zuelako. Hala ere, alkateak ez zuela dimisiorik aurkeztuko esan zuen, soilik oposizioak hala eskatu duelako. Bai, berak horrela esan zuen, logikoki espero genuen, EAJaren jokatzeko urte guzti hauetan EAJak egin duena da, beti aurrera jo eta gauzak ahalik eta alduen moduan tapatu. Iruditzen zaigu, zu horrelako kargu bat hartzen duzunean, erantzunkizun politikoa daukazu, eta herriari erantzun behar diozu altuera politiko batekin. Nik uste dut alkateak altuera politikoa izango balu, edo erantzunkizun politikoa izango balu, eta benetan nahiko balu gauzak ondo egitea, dimisioa aurkeztu beharko lukela. Kasu honetan ez du dimisioa aurkeztu, ez da ezer berria EAJan,
eta egoera areta kezkagarria geratzen zaigu. Planteatzen duzu berriro halako eskaerarik egitea edo badago margenik edo aukerarik beste behin ere dimisioa eskatu edo udal gestoraren proposamena martxan jartzeko? Bai, hor gaude egoera, ezakin nola esan, orain gaude zubi moduko batean, egoerak jarraitzen ditu berriak ateratzen, gauza gehiago ateratzen dira, eta ez dakit zein, gure estrategia berdean izango da berriro bultzatzea udal gestora hori egitea, eta bertan alkate honek ez dauka kabidarik, eta hori izango da hilabete hauetan bultzatuko duguna. Hori badago puntu batean, gero kontuan hartu behar da, getxo bat, 75.000 biztanle dituela, askoz gauza gehiago gertatzen direla, eta ezin gara gu behintzat ez dugu ikusten tematu bergarenik gai honetan. Bai, hori hor dago, hori badago bide bat gauzak argitze aldera eta gauzak hobetze aldera, baina gero baditugu kontratu gehiago etortzen dira, arazoa daude langileekin eta gurekin bide politikoa ezin da horretan bakarrik geratu, eta gu jarraitzen dugu gure lana egiten, udal funtzionamendua fiskaltze aldera, fiskalizatu aldera, eta gauzak hobetze aldera, eta beste proposamenak etxe bizitzan baditugu hor proposamenak egiteko, baditugu mugikortasunean, eta gero badugu hor aurrekontuei begira, izan ere aurten ez dizkigute ikusita, nola egiten duten lan, ez dizkigute aurrekontuak aurkeztu, prorrogatuko direla uste dugu, ez dugu informazio hori zuzenean jaso, eta horrek eskatzen gaitu, eta hor saiatuko gara proposamenak egiten gauzak aurrera atera izateko, dautugu bi bide erabatean esan da. Zabiltzate oposizioko beste alderdiekin hizketan irtenbide edo aukera bateratu bat bideratzearen horretan? Bai, elkarrekin Podemosekin badaukagu erlazioa eta bereekin bai izan ditugu bilerak ikusteko zein den justo kasu honetan egin daitekeena edo nola jo dezakeguen aurrera edo nola egin daitezkeen gauza gehiago udal mailan, azkenan gurekin bida politikoa da, baina gero Alderdi Popularrarekin ez daukagu inolako konexiorik, izan ere Alderdi Popularrak dituen politikak ez datoz bat guk ditugun politikekin, eta ez dugu ikusten Alderdi Popularrak onurarik ekarri ditzakeen herriari, beraz gure aldea beste alde batean dago. Amaia Agirre alkatearen dimisio eskaera horiei eutsita, EAJ-ko hainbat arduradunek bere aldeko hitzak eman dituzte, bai Inigo Ansola Bizkai buru batzarreko buruak, Aitor Esteban Euskadi buru batzarrekoak ere, nola baloratuko zenukete EAJ-aren jarrera Euskal Herri mailako alderdi bezala prozesu judizial honi dagokionez? Hasteko esan behar dut, beraien papera jokatu dutela eta beraien barneko eztabaidak izango dituztela eta atera direla justo deklarazio horiek esaten eta esan dituztenak esaten. Nik beraiei bai esango nieke zuzenean bai Ansolari eta bai Estebani porque esan dituzten gauza batzuk nire ustez nahiko grabeak izan dira, bai Estebanek eta bai Ansolak, erabatean esan da lotsagarria esango nuke esan dutena. Nik uste dut egoera honetan hobeto informatu beharko liratekeela, hemen informazio asko dago bereek irakurri dezaketena eta esan dituztenak esan beharrean uste dut aholkua beste nunbaiten bilatu beharko luketela, izan ere Estebanek esandakoak gehiegizkoak iruditu zitzaizkidan eta Getxoko biztanleei errespetua falta zienen, adibidez Torre Eiffeleko kontu hori esan zuenean, iruditzen zait herri bati errespetua faltatu diola, jakinda herriak eskatuta dagoela ondarearekin egiten, bere alderdiak ondarearekin egin duenarekin, beraz urrengo baterako edo prozesu honetan eskatuko nieke seriotasuna eta altuera politikoa dauzkaten postuak oso altua direlako eta dauzkaten responsabilitatea altua delako, beraz eskatuko nieke gutxienez
seriotasunez hartzea egoera. Aitor Estebanek EH Bildurenganako hitzak ere izan ditu, aipatu zuen, alderdiaren ustezko ustelkeria kasuei buruzko azalpenak eman beharko zenituzketela, horrepatu zuen Zaldibarko alkate ohiaren inputazioa edo Aramaion izandako irregulartasun egoera beraien hitzetan. Zer diozu honi esateko, zergatik halako erantzun bat? Bueno, azkenean hori defendatzeko era bat da, ez? Kapasa zara zure etxetik kanpo dagoena kritikatzeko, baina gero zure etxe barnean dagoenari ez diozu ez da kasurik egiten eta era batean gutxitzen duzu. Bagenekien EAJ aterako zala horrela edo zer gauza ateratzera, eta berriro ere iruditzen zait seriotasun gutxikoa eta maila politiko, de altura politiko basuko. Azken finean, nik Getxoko EH Bildukoa naiz eta Getxoko kasuari begira, berak egindako deklarazioak lotsagarriak izan dira eta uste dut hortan zentratu beharko litzatekeela eta seriotasun gehiagorekin jokatu beharko lukeela. Jauregiaren eraisketaren afera honetan, oraingoz dugun azkeneko albistea bada, otsailaren 25ean inputaturiko zinegotziek deklaratu egingo dutela. Zer espero duzue deklarazio horiek inguruan? Bueno, hemen suposatzen da hartu dituzten abokatuak ikusita, maila handiko abokatuak hartu dituztela, oda dirutza ordaindu dutela abokatu horiengatik. Suposatzen du saiatuko direla ahalik eta proba gehien deuseztatzen eta ahalik eta gehien gezurtatzen hemen gertatu dena. Ez dakigu zer gertatuko den, ez dakigu zer esango duten, baina guk behintzat esperantza txikia badaukagu zeo zer argitzen den eta esperantza txikia daukagu egoera guzti honek behintzat eragina egingo dien edo behintzat nolabait esan da daukaten jokabidea, EAJ daukan jokabideari nolabaiteko frenoa jarriko dion, izan ere egiten duten guztia gure diruarekin egiten dute eta gure diruarekin jokatzen dute ikusi dugun bezala. Beraz, espero dute hemendik aurrera toke moduko bat izatea hau eta beraien jokabidea zuzenduko duten. Nire familian hau kontatzen dudanean, esaten didate pixkat ametsetan bezala nagoela hori esaten dudanean, baina guk hori nahi dugu, herriarentzat nahi duguna da, gauzak ondo egitea eta gauzak argitzea, beraz ez dakiz zer gertatuko den deklarazio horien ostean. Printzipioz baikorrak zarete prozesu judizial honi dagokionez? Baikorrak izan behar gara, sinistu behar dugu prozesuan eta sinistu behar dugu horrek zehozer ekarriko duela eta horrek nolabait onurak ekarriko dituela ekinbide administratiboari eta gobernatzeko erari. Esperantza galduta daukagu, zintzoki esan da EAJ-ko gobernatzeko erari, eta espero dut honek gizarteari edo gizartea esnatzea eta gizartea konturatzea urte gehiegi daramatzagula horrelako jokaerekin eta horrek Euskal Herriari ez diola inolako onik egiten eta espero dut hurrengo hauteskundetan jendeak buru hotz edo beste era batean pentsatzea eta EAJ-ari ez ematea indarra, izan ere agerian geratzen da zer nola jokatzen duten. Auzi honi jarraipena ematen segituko dugu datozen aste eta hilabetetan, gaurkoan hemen txotzeko dugu elkarrizketa. Mikel Bildosola, mila esker 11 etorri izanagatik. Mila esker, zuei. Mila esker.